Bueno, urtero bezala, aurtengo, orain gaur ospatzen ari diren festa da, nolabait ikasturte osoan landutako gaiaren bukaera, amaiera. Aurten aldaketa klimatikoa izan da gaia, eta besteak beste aurten gaina nazioarteko ingurumenaren egunaren leloari lotuta plastiko, planeta bat plastikorik gabe hori die jorratzen gaurko egunean. Urte osoan zehar, maila desberdinetan, jorratu dute aldaketa klimatikoa ikuspegi desberdinetatik, bai aztarna ekologikoa, baita ere klimaren inguruan, baita ere gure bizimoduaren eta ohituren inguruan, nolabait, maila desberdinan, bakoitzaren gaitasunen arabera, ezta? Esan, eskualde mailako proiektu badala, urteak damazkigula jorratzen, aurten 11 ikastetxe dira eta 8.000 ikasle hartzen ditu proiektu bada. Oso proiektu interesgarria, Eusko Jaurlaritzatik babesten dana eta Tolosalde Garatzenek eskualdean koordinatzen duena. Eta urtero gai desberdinak jorratuz, nolabait jasangarritasun ikuspegi hori gure txikiei hezitzen hasten gea, bere heldu bizitzan, nolabait jasangarritasun eta ingurumenaren babesa nolabait integratuta izan dezaten bere bizitzeko eran, Milioi bat botila minutuero erosten da munduan, Eta guk erabiltzen dugun plastikozko gauzak, 40%, munduan erabiltzen diren 40%ko plastikoak erabilera bakarrekoa dira. Horrek suposatzen du guztiarekin, ekonomia lineal batean sartzen gehala, eta nolabait horren birziklapena oso zaila egiten dela, Eta nolabait, hori gaidia gaur lantzen, espero dugu modu, festa giroan, baina nolabait hori eramatea beraiek etxera, Beraien etxera eta beraien familietara eta beraien herrietara, bai. Honekin lortu nahi dena da pixka bat sensibilizatzea, ze eragin handia duten egunerokotasunean erabiltzen ditugun plastiko hauek, modu desegokian behar ez duten lekura joaten diranean, bat da estetikoa da zuzenekoa, ikusten ditugu errekako garbiketak eta egin ditugunean zenbat plastiko atera dugun eta ikusi ze nondikan datozen plastiko hauek, Gehienetan izan direla dendatan eta erosi ditugun plastikoak oso erresa izango litzakela hori kentzea, zelan ematen digun erreka bazterretatik eta kentzeak eta zerresa izango litzaken dendatik ez ateratzea, Horrek ematen digu pentsatzeko zenbat plastiko etortzen zaigun guri goitik, zenbat bidaltzen dugu guk bera, eta zenbat iristen da itsasora, itsasokoa da oso esaguratsua, hori ez dugu ikusten, hor bi dauzkagu, desegite ez diran plastikoak, denok ikusi dugu plastiko isla erraldoi hori, eta gero beste arazo bat ere izango da plastiko horren desintegrazio txikia. Azkenean itsasoan ez da ezer betirako gelditzen sartzen den bestela, beti joaten da pixkana desegiten, hondarra bezala egiten da, baino plastiko hori bilakatzen da plastikozko hondarra, eta hori azkenean hartzen dute, animalia sartzen dute bere kate trofikoan, eta azkenean hori ere bueltan etorriko zaigu,